ilusio handia neukan, ondo prestatutan nengoela seguru nago. Fisikoki oso ondo aurkitu naiz karrera guztian zehar, baina 40 kilometro inguruan edo hasi naiz naritzen tripan zerbait arraroa zetorrela, eta handik eta 50 kilometrora asko sufritu dut, triparekin, minez, botaka egiteko gogoz. Estreinako aldia zuen Aritzejeak CCC mendi lasterketan, baina ez zaio nahi bezala irten. 40 kilometro inguruan bertan bera utzi behar izan zuen tripako arazoak tarteko. Eta tira, hau hola da, ultrak abentura badia. Loteria bat ere badiala gaur ikusi dut, kontrolatu ezin ditugun gauzak gertatzen dialako, gaur tripa izan da, erorketa bat izan daiteke, okertu bat, edo zer gauza, edo giroa, gaur aparta zegoen, alde hortatik ere pena, ez? Baina, bueno, holaxe da kirola, eta etorkizun ere begira. Argi daukana datorren urtean ere itzuliko dela. Pentsatzen nuen aurten izango zala urte bakarra ultrak egingo nituena, baina arantza hori atera barra daukadala ziur, eta datorren urtean CCC-an egongo naiz, baina seguru. Xamon inguruko herritxo batean hartu gaitu Aritzek. Nola ez, familia osoarekin etorri da. Hori baita Aritzen lan onaren sekretuetako bat. Sekretu handiena emazte egoki aukeratzean datza, ezta? Eta gero, beste gauza batzuk aparte utzi, ez? Tamalez lagunekin gutxi goten naiz, tabernan gutxi goten naiz, telebista ez ikusten, da, zorakeria da, ez?